Ariketa honetan ikusten dozuen bezala, funtzio hauen limitea kalkulatu behar dira plus eta minus infinituan. Orduan, egitera goaz. Eta ikusten dugu, lehenengo funtzioa ez dala razionala, hau aurreko bideoan azalduta dago, baina, freskatzeko ondo datorkigu, orduan, ingo dugu bardin. Orduan, lehenengo eta behin, konturatu behar gara, hau errodun funtzioa dela, eta errodun funtzioetan, plus eta minus infinituko limitea kalkulatzeko, komenigarria da lehenengo definizio eremua kalkulatzea. Orduan, funtzionen definizio eremua kalkulatzeko, planteatu behar duguna da errokizuna izan behar dela handiago edo berdin 0. Orduan, 3 ken x handiago edo berdin 0 planteatzen badugu, horrek esan nahi du, 3 izan behar dela handiago edo berdin x. Beraz, definizioa izango da minus infinitotik 3ra. Orduan, begira, funtzionen definizio eremua minus infinitotik 3ra baldin badoa, ez deko inolako zentzurik limitea kalkulatzea plus infinituan. Ze plus infinituan funtzio hau ez da existitzen. Orduan, kalkulatuko duguna izango da funtzionen limitea x minus infinitora doanean. Orduan, horrela dagoen bezala badakizue ezin dugula egin, moldatu egin behar dugu, hau positiboan bihurtu, eta x dagoen lekuan minus x jarri parentesiekin. Orduan, jartzen dugu x infinitora doanean, erro, 3, eta orain hemen, sartzen baldin badot minus x, minus bat dagoen ez aurrean, geratzen da plus. Orduan, 3 plus, 3 gehi x, hortxe. Eta orduan orain bai, honen limitea infinitura doanean, badakigu emango duela infinitu. Eta plus edo minus, ikusten dugu, ezta? Xaren koefizientaren zeinua positiboa denez, plus infinitu. Bagoaz, urrengoarekin, bai? Urrengoa, b, funtzio razionala daukagu, kalkulatuko dugu lehenengo infinituan funtzio razional honen balioa. Momentu bat, kopiatzen dudan bitartean. Orduan, zer ikusten dugu hemen? Argi dugu, ezta? Izendatzailearen maila, zenbakitzailearen maila baino handiagoa da. Bekoaren maila, goikoarena baino handiagoa danean, emaitza da zuzenean 0. Eta listo, ez dugu besterik egin behar. Zer gertatuko da minus infinituan? Ikusiko dozue gauza bera gertatzen dela. Zenik, egia da, printzipioz moldaketa bat egin beharko nebala. Moldaketa egingo dut eta minus infinitori plus infinituan bihurtuko dut. Orduan, sartzen ditudanean minus x parentesiekin, orduan hau berdin-berdin geratuko da berretzailea bikoitia dalako, x berbi gehi 3 goian, eta bean x berriru daukadanez, minusa, sartzen dodanean minus hori geratu egiten da, baina aurrean dagoen minus honekin plus bihurtzen da. Orduan geratzen zaigu plus x berriru. Badakit zeinuak aldatu egin direla, baina bekoaren maila jarraitzen duenez goikoa baino handiagoa izaten, hau ere 0 emango du. Hau da, egin dut ikus daizuen zelan gauza bera ematen duen, baina ez dago hau moldaketa hau egiteko beharrik. Ze bekoaren maila handiagoa baldin bada goikoarena baino, berdin dio plus minus zer diren. 0 emango duelez bai ala bai, egia esan moldaketa hau egiteko beharrik ez dago. Jarraitzen dugu C kasuarekin. Limitea x infinitora doanean, minus x berriru eta x berbi gehi 3. Kasu honetan, hemen gero moldaketa egin beharko dugu. Hasteko. Hemen ikusten duguna da goikoaren maila bekoarena baino handiagoa dela. Orduan nik badakit emaitza izango dela infinito. Orain aztertu behar dodana da plus edo minus izango da. Begira, goian maila goreneko monomioaren ikurra da negatibo. Eta bean maila goreneko monomioaren ikurra da positibo. Orduan minus zati plus minus. Beraz, minus ematen du. Bagoaz minus infinitora egitea. Minus x berriru, x berbi gehi 3. Orduan, egin behar dudan hemen da moldaketa bat, minus infinito bihurtu behar dut infinitoan, eta orduan moldaketa hau egiterakoan,
Izendatzailean dagoena berdin geratzen da, ze minus x parentesikin sartu arren, hau bikoitia danez, minusa desagertu egiten da. Orduan, x berriru geratzen zaigu bean. Baina goian, x berbi gehiru, ez dakiz ere esan dudan. Goian, x berriru daukagunez, minusa mantendu egiten da, ez da desagertzen, baina minus bat daukadanez aurrean, minus eta minus orduan bai plus egiten dira. Orduan, orain, aztertzen ditugu mailak eta ikusten dugu goikoaren maila bekoarena baino handiagoa dela, beraz emaitza da berriro ere infinito. Hau ez da aldatuko, hau moldaketak eginaren ez dira, hau ez da aldatzen. Mailen kontu hori, esan nahi dut. Baina begira, orain zer gertatzen da, goikoaren ikurra edo zeinua dela positiboa. Eta bean, maila goreneko monomioaren ikurra ere positiboa da. Orduan orain plus zati plus egiterakoan plus geratzen zaigu. Plus infinito. Bagoaz azkenengoarekin. Limitea x infinitora doanean 5x berriru ken 10. Eta bean 3x berriru gehi 10 x berbi. Orduan, hemen aztertzen ditugu mailak, eta ikusten dugu goikoaren maila eta bekoaren maila berdinak direla. Orduan, zer da egin behar duguna? Koefizienten arteko zatiketa. Goian maila goreneko monomioaren koefizientea zein da? 5. Orduan, gora doa 5. Eta bean, maila goreneko monomioaren koefizientea izango litzateke 3. Beraz, bean 3. Beraz, emaitza izango litzateke 5 eren. Eta azkenik, minus infinitoan, izango dugu 5x berriru ken 10, 3x berriru gehi 10 x berbi. Hemen moldaketa egin behar dugu, egiten dugu moldaketa, eta begira, moldaketa egiterakoan eta minus x hartzerakoan parentesiekin, hau berriru eginda dagoenez, minusa ez da desagertzen, hor geratuko da, eta behan gauza bera gertatuko da. Orduan, moldaketa egingo dugu, geratuko zaigu minus 5x berriru parkatu ken 10, eta behan minus 3x berriru gehi 10 x berbi. Orduan hemen, orain ere, jarraitzen dabe mailak berdinak izaten, beraz koefizienten arteko zatiketa egin behar dugu, baina oraingoan goian izango dugu minus 5 eta behan minus 3. Minus eta minus plus bihurtzen direnez, emaitza jarraitzen du izaten 5 eren. Apuntetxo bat bakarrik, besterik gabe, jakin. Hemen asintota horizontal bat izango genduala, eta hemen ere bai asintota horizontala izango genduala. Kasu honetan, i berdin 0 zuzena, eta kasu honetan, i berdin 5 eren zuzena.